Armak erioaren kontra. Erioa jaugiten da, gute uste denian, eta agian ez emanen konfesione epia. Irur gauza albaditu eork ere egiaz. Nola ere hil baitadi doa salbamenduian. Lehen egia. O jaun ona, aitortzen dut bekatore nisala. Eta gaizki egiteaz hogen handi dudala. Nik baizitut ofensatu bide estudan bezala. Dolu dizit eta damu zure kontra eginaz. Bigarren egia. O jaun ona, gogo dizit oren present honetan guardatzeko bekaturik bizin izan artean. Otoi jauna zuk idazu indar ta grazia gogo honetan irauteko neure bizi guzian.